John Mirande, Parisen jaio zen 1925. Bere aita amak zuberotarrak ziren, zuberotarrasko bezala Parisa lan bila joanak. Frantsesez etzekitelako gorriak ikusi zituzten eta semeari frantsesa soilik irakatsi zioten. Mirandek 20 urterekin ikasi zituen euskara eta beste 11 hizkuntza. Oso izaera berezikoa dugu gure poeta. Adiskideak baino etsaiak egiten dituen horietakoa. Bere buruaz beste egiteko saioak burutu zituen. Naziekin bat egin eta fasismoa eta xenofobia aldarrikatu zituen. Neska gaztetxoak zituen gogoko. Ateotzat zuen bere burua eta euskaldun zintzoen ohitura garbiak eta eskubiko euskaldunen fariseokeriak zorrozki salatu zituen. Dena dela, Europako literatur korronte berriak ederki asko ezagutu zituen eta aire berriak erantsi zizkion euskal literaturari. Bere estiloa pertsonala bezain deigarria da. Alde batetik, gai provokatiboak erabiltzen ditu, eta bestetik, neurkera eta errimarako arauak estuki jarraitzen ditu. Elipsia zindartzen ditu poemak. Barne erritmoari garrantzia handia ematen dio. Miranderen perfekzio formala beraz, euskal poesian ezagutzen den handienetako bat dela esan dezakegu. Zaldi beltzak irrintzika zeuden, sutan ziran inguruko zelai gorak, hartzen genduen atxeden alargunean intziri ezalai. Soz iraden, bekaitz, saiak oro, gizairoz ok egin beharrez, garoetan neska sabel naro, zaurituen odolan igarrez. Gau joriak zitalotz zerion, geure bihotz, min, gai eta zorion oroitua, gizaldiz gizaldi. Lagun, ilkar lore baratzetan genbiltzanok, ilargi zuritan, noiz dukegu distirant eguerdi. Hil aurretik poema guztiak bidali zizkion Arestiri ark argitaratzitzan. Azkenean, Andoline Eguzkitzaren eskutik argitaratu ziren 1976an Oroituz izeneko liburuan. Mila bederatzireun eta irurogeita amabigarren urteko abenduaren 28an hil zen. Bere burua hilbide zuen.